Gure taldean gaixotasun zeliakoa ikertzen dugu, eta hain zuzen ere gaixotasun zeliakoaren genomika. Guk jakin nahi dugu, zergaitik pertsona batzuk glutena jatean zeliakia garatzen duten, beste batzuk garatzen ez duten bitartean. Badakigu genek badutela zerikusirik prozesu horretan, eta gainera jakin nahi dugu zeintzuk diren eta zein dan beren ekarpena, gene bakoitzaren ekarpena gaixotasunaren garapenean. Azken urtetako lanetan ikusi dugun lehenengo gauza izan da gaixotasun zeliakoaren genetika oso konplexua dela. Askoz ere konplexuagoa hasiera batean pentsatzen genuena baino. Alde batetik gene askok parte hartzen du gaixotasun honen garapenean, eta bestetik gene bakoitzaren ekarpena oso xumea da. Eta gauza oso bitxiak ikusi ditugu. Badira gene batzuk beraien eragina esteko mikrobioak nolakoak izango diren nolabait aurresan dezakena, eta horrek arriskua ekarri. Beste batzuk proteinetara kodetzen ez diren DNA txatarra izeneko eremuetako aldaerak dira. Eta inkluso virusaren sarbidearekin lotutako gene batzuk ikusi ditugu. Baina bakoitzak, badinotzut moduan, oso ekarpen txumea dauka. Eta gainera, gu guztiotan aldaera horiek agertzen dira, zeliakoak izan edo ez. Betidanik jakina izan da, gaixotasun zeliakoa gaixotasun genetikoa dela. Horregatik, familietan pilatzen da. Hau da, senide bat zeliako baldin badaukazu, zure aukerak zeliakia garatzeko handiagoak dira. Urtetako ikerketen ondorioz, gaur egun badakigu badirela gutxienez, 57 gene desberdin arrisku honetan parte hartzen dutenak. Ekarpena oso handia da, eta gaixotasuna garatzearen probabilitatearen 50% baino gehiago genetikan du oinarria. Horregatik garrantzitsua da, pertsona bakoitzaren arriskua zein den jakiteko, gene horiek zeintzuk diren ezagutu, eta pertsona bakoitzean zein aldareak edo zein aldaketak aurkezten dituzten ikusi. Alde batetik, zientzilariok bezala ezagutza bada bere zerronka bat, baina guretzako kasu honetan horren beste urte gaixotasun zeliakoarekin lan egiten, badaukagu zor bat guregan konfidantza ipini eta laginak eman dizkiguten pazientengan. Alde batetik, diagnosi teknika hobeak bilatzen ari gara, eta hobeak esan nahi dut, biopsian oinarria ez dutenak, eta gainera, geroz eta maizago ikusten den eta ohikoagoa den norberak bere dietatik glutenak kendu ostean ere baliogarriak izango direnak. Badaukagu beste proiektu bat listuan diagnosia egiteko gaitasuna bilatzen duena, eta baita ere zeintzuk diren mikrobio eta osteko zeliakiaren harremana argitzea. Hoietanak argituko bagenitu, aurrera pauso handiak izango lirateke, bai zeliakoentzat eta bai guretzat.